jardunaldi hauek egiten ari gara edo egingo ditugu biharrasei nagusiengatik. Alde batetik, pentsatzen dugulako fase berri batean sartu garela Barakaldon euskera indartzeko, eta pentsatzen dugulako urrengo hilabetetan datozen erronkei aurre egin aldiogula jendea aktibatzen. Gau eta egun euskara bizi nahi du, ta osa bera egidez. Kontaktuan jarri nahi ditugu Barakaldoko euskaldunak, eta beraiekin solasaldiaren bitartez saiatzea datozen urtetarako egon daitezkeen erronkei aurre egitea. Hau da, zu Barakaldarra baldin bazara, zer gustatuko litzaizuke zure herrian egotea euskeraz hobeto sentitzeko, gauzak egin ahal izateko. Elkar maite genuela erakuste arren. Ez dauka inolako helburu estrategikorik, baizik eta lortu nahi duguna da pertsonekin kontaktua eta beraien iritziak trukatzea guk sasiburu bezala eta topagune elkartearen bitartez eta euskera departamentoaren bitartez Barakaldo euskaldunago baten aldeko apostu egiteko. Jardunaldi hauek bi ikuspegitik egon daiteke. Alde batetik, badaukagu topagunek prestatzen duen dinamika, eta horretarako bi profesional etorriko dira apur bat saio guztiak dinamizatzeko. Eta saio horietan, harremanak lantzeko jarduera ezberdinak landuko dira, eta horren ara, hortik atera nahi ditugu konklusio batzuk. Azken saioan, jardunaldian zehar ateratako ondorio guztiekin galdera batzuk egingo dizkiogu elkarri. Eta emetik aurrera, zer? Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakuste arren. Guretzat, aldez aurretiko lana oso importanta izan da. Ia 80 pertsona inguru hitz egin dugu, eta jendearen harrera oso positiva izan da. Ze jendeak eskatuta dago, ez euskeraz hitz egiten dezdalako, baizik eta euskeraren inguruan gero eta gauza gehiago egiten ari direlako, baina batzuetan ez gara llegatzen pertsona guztietara. Eta hori da saiatzen ari garena. Nola euskal komunitate bat trinkotu Barakaldon.